Bai, bueno, ba, bueno, gugea Mikel eta Nina izekain. Ta hasi ginen ideia honekin, udara hasieran, esan galdetu zianean, bueno, zeiru itzetzu koetak egiten baitugu. Eta esan nun, bueno, neri hor lako gozak beti guri irutu zaizkit ondo denak, eta gustatu zaizkit, eta esan nun, bueno, hasi gaitezen. Ta entzun genuen irkilapsirek izutela, eta etorri ginen honea, eta hemen hasi ginen proiektua. Eta hortik ateazen EH Aerospace, esan edo Euskal Herria Aerospace. Gure objetiba espazioa iristea da, gure rekursoekin eta presupuestu oso limitatuekin. Ideia, globo bat bidaltzea da, helioz betea eta azpian kohete batekin. Orduan, globo hori estratosferaraino iritsiko da, estratosferan kohetea despegatu egingo du, gero, 1 kilometro aldera, 150 kilometro aldera, koheteak apogeora iritsiko da, jazta gehiago egoko, eta gero, jetxiera supersoniko batean jetxiko da, eta gero, ja, atmosferako kapa dentsuenak igarotean, descenso subsoniko bat hartuko du.